Egia esan hori nire Kafe Elhuyar sarietan aurkeztutako divulgazio artikuluaren titulua da, nire tesian oinarritutako artikulua, divulgazio artikulua. Nik nire tesian aztertu detena argiaren eta materiaren arteko elkarrekintza da, nanoeskalan. Izan ere, gaur egungo mikroskopio optiko tradizionalek mugatuta daukate beraien bereizmena, ezin ditzaketelako bereizi difrakzio muga dela eta erabiltzen dugun argi kasu honetan ikusgaiaren uhin luzera baino txikiagoak diren xehetasunak. Muga hori gainditu dezakegu nanoeskalan argiaren eta materiaren arteko elkarrekintza baliatuta. Hain zuzen ere, modu bat izango litzateke argia lokalizatzeko, hau da, nanoeskalan lokalizatzeko plasmoiak erabiltzea. Plasmoiak elektroi dentsitatearen edo nolabait esatearren elektroi hodeiaren osilazio kolektiboak dira. Eroaleetan elektroiak aske egi daitezke eta osilazio horiek, dantza hori, erabili dezakegu argia lokalizatzeko eta difrakzio muga gaindituz molekulen eskalako objektuak ikusi ahal izateko, edo xehetasunak ikusi ahal izateko. Lehenengo divulgazio artikulua izan da hau. Artikulu batean egindako lan hori plasmatzea eta modu egituratu baten antolatzea, esperientzia polita izan da, gero modu horretan gai baikera askoz ere jende gehiagorengana iristeko eta egiten dugun lana nolabait esatearren gizarteratzeko. Espero dut, ez dela izango azkenengo artikulua, niretzat oso interesgarri izan da Kafe Elhuyar sariak aitzaki hartuta egindako lan hori divulgatzea. Nire asmoa bada nanopartikula plasmonikoak edo argiaren eta materiaren arteko elkarrekintza nanopartikulak baliatuz ikertzen jarraitzea. Bate daki, hemendik denbora batera hortan jarraituko deten edo arloz aldatuko deten. Beti sari batera aurkezten denean norbait irabazteko intentzioarekin aurkezten da, baina enuen benetan espero edo itxaropena baina ilusio sartu nuen nik berri hori eta bestalde batetik iruditzen zait egin beharreko lan bat dela ere norberak egiten duen lana alden heinean divulgatzea. Nik pertsonalki sari banaketan, Kafe Elhuyar sari banaketan ezagutu nuen, hemen Zientzia eta Teknologia Fakultateko irakaslea izan da bera. Aipatu nahiko nukela berak urte luzetan zehar egindako lanaren frutu dela guk guztiok gradua eta zientzia nolabait euskaraz ikasteko, irakasteko eta ikertzeko aukera izatea. Azkenean bera aitzindari izan da horretan, 70. hamarkadan hasi ziren berak aurkeztu zuen lehenengo tesina euskeraz. Egindako lanari esker gaur egun hemen gaude, euskeraz zientzia egiten, ikasten eta irakasten. Azkenean euskeraz bizi nahi baldin badugu, zientzia ere euskeraz bizi behar dugu.